Nire gomuti hasi zen, amak nire aitzendako maitasun diz erakutsi zen. Beraz noi, amaz loitzen hau. Ira aitxe karzela eru eguneko akordik ezteko. Baina gero, gero, geu guztizetan amak aitzetik erreza hori ban. Eta nire erakutsi usten be hori errezta. Da mozu bat botaten aitxai egoten zale, ose, aitxe hon zale lego larri naga. Gero, lehenko, durango. Lehenko kontakot? Bueno, amaitzen itzi dezu. Ba, amaitzen. Eta hor duen, hori, hori erakutsi usten amak, aitzen dako hori esautzeten ez da, eta mozu bota, eta dara. Ba, gero, etorri zareko akordu, badareko, usturte nuen bezango, multi zentu nagoan ikaitzen. Baiteko eta akordu, zelan, trenbidin ondoan duen bizi ginen, ba, bain gizien, goziko sortziri goi bitxetago trenin da torren aike. Ze eurentan torren zan akortan za? Ez. San Juan egun. Da berriz erako izan. Berrizko esta senyora, bakatzen. Da txistu goben, etxe parien. Etxon duen, ba, plataformak egin pitzestuen orduen trenak. Ba, oingo tren nemoriko betzien, diferenti. Da, plataformatik txistue, txistuko zaili izan aike oso. Eta joe ban txisto fuerti eta badano kamozuen haute eta Pedro Marikuntzan berrezko ezta senyora urtetan. Zer lago tio? Da, tio Pedro, ez da? Eh? Tio prima bepenzo, berrezera guztu, ez da? Eta zu, goikotxe usara, bode gara, nio, bisikletan hau. Eta amak... Bisikleti Pedro lago tio eruen, da ni oinez. Eta amak urtotzen, kaminuen, ba, metro batzutan, hemen dike horra ero. Da nik hori, ondo grabatu edeko amat aitxe bezarkatu zila, da aitxe ere ezten otzen, nik orduen nien itzen da, aitxe nahiko nausile ere ezin otzen. Jantzile eta eta kripitxo ero. Ez da gero, hori nausile. Eta gero... Berrota, ez ma urte guzik, aitxe, bai, berrotirua berrota zazpi, berrotirua sartu, te horrota zazpi dut zuen. Eta orduen, gero ni aitxe oso ondo, beti dugu eta akordu nahi, galtzuen egiten duela pilua bide. Horre gomutu dugu ez.